Hori, eskerrak eta kitxo euskara elkarteari, gonbidapenagatik, eta hori, Garazi Sánchez naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta Nor ikerketa taldeko ikerlarietako bat. Nor ikerketa taldean ikerlari asko biltzen gara, eta hortaz, ikerketa proiektu oso desberdinak bideratzen eta gauzatzen dira, ez? Baina egia da, danak zer ikusia daukatela kultura, komunikazioa, hizkuntza edo identidadearekin, ez? Nor ikerketa taldean saiatzen gara gure jomugan Euskal Herria dagoen enean, Euskal Herriko erakunde desberdinekin lan egiten, ez? Gainera iruditzen zaigulako lankidetza oso importantea dela, ez? Eta lankidetza horren adibidetako bat da Ikusiker behategia. Hain zuzen gaur mintegi honetara ekarriko dudan ikerketa proiektua. Ikusiker behategian, 11 eta 23 urte bitarteko gazten, Euskal Herriko gazten ikusentzunezko konsumoak eta ikaten erabilera ohiturak, moduak eta joerak aztertzen ditugu. Behategi hau 2018-19 ikasturtean sortu zen EITBek Euskal Herriko Unibertsitateko Nor ikerketa taldearekin batera abiatutako Aplika Plus izeneko proiektuaren barruan, eta gaur egun Euskal Herriko Unibertsitatearen, EITBren, Tabakalearen eta Kulturaren Euskal Behatokiaren elkarlanaren fruitu da, ez? Eta behar bada hori da Ikusikerren lorpenik handienetako bat, ez? 4 eragile publiko batera lanean jartzearena. Bakoitza bere esparrutik, ez? Tabakalera badauka esperimentaziotik, Kulturaren Euskal Behatokiak badauka administraziotik, unibertsitateak badauka ikerketatik, eta EITB badauka edukiak sortu eta ekoiztetik, ez? Eta esango dizuet baita ere, datorren ikasturteari begira Euskararen erakunde publikoa ere batuko zaigula eragile moduan, ez? Eta ni naiz Ikusiker ikerketa taldeko ikerlarietako bat. Horren ere esan dut, gazteak aztertzen ditugu guk, baina ez gazteek zer egiten duten jakin nahi dugulako bakarrik, baizik eta Libe Mimenzak behategiaren aurreko urtekarian esaten zuen moduan, gazteen jokabidea delako aldaketen motore, eta ez ohitura errotuagoak dituen adineko multzoarena, ez? Ikusikerren hortaz, gazteen ikusentzunezko eta ikaten konsumoak aztertzen ditugu, beraiek direlako preskriptoreak, ez? Beraiek egiten dituzten konsumo horiek, hein handiago edo txikiago batean, gero gure konsumo ere izango direlako, ez? Baina nortzuk dira gazteak, ez? Eta gazte guztien joerak berdinak dira? Hori da guk gure buruari egiten genion galdera bat behategia martxan jarri genuenean, ez? Horregatik erabaki genuen adin desberdinetako panelak martxan jartzea, ez? Alde batetik unibertsitateko panela, hor biltzen dira 18 eta 23 urte bitarteko Euskal Herriko Unibertsitateko eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko gazteak, 2600, eta gero bigarren hezkuntzakoa. Hegoaldeko panelean, 11 eta 17 urte arteko 1400 panelkide izan genituen aurreko ikasturtean, eta aurreko ikasturtean ere martxan jarri genuen piloto moduan, iparraldean ere bigarren hezkuntzako panela. Uste genuelako, iparraldeko gazten konsumoak, hegoaldeko gaztenekin alderatuta desberdinak izan zitezkela, ez? Eta horrela, hein handi batean, horrela dela baieztatu dugu, eta, piloto moduan sortu zan panel horrek gaur egun izaera egonkorra dauka, ez? Eta hauek aurreko ikasturteko datuak dira, baina esan beharra dauka, aurtengo ikasturtean 3 paneletan ikasle kopuruak gora egin duela, ez? Unibertsitatean badira 2800 ikasle, bigarren hezkuntzako hegoaldeko panelean 1500, eta iparraldeko bigarren hezkuntzako panelean 1000 ikasle. Panela aipatu eta aipatu nabil, imaginatzen dut zuetako batzuk jakingo duzuela zer dan panel bat, baina bestela be, azalpena emango dut, ez? Guk panelaren metodologia erabiltzen dugu,
Ze azkenean panel batek egiten duena da, populazio jakin bateko lagin adierazgarri bat biltzen du, eta lagin hori osatzen duten persona berberei aldiro galderak egiten zaizkie, ez? Eta zentzu horretan panel bat oso erabilgarria da joerak detektatzeko, ez? Eta guk hori oso argi ikusi genuen gakoa izan zen momentu batean, ez? Pandemian. Guk panelaren bitartez detektatu genuen, pandemiaren aurretik jendea etzegoela ikusentzunezko edukien truke ordaintzeko prest, pandemian aldaketa ematen da, eta normalizatu, inkluso sozialki eratzen da, ikusentzunezko edukien truke ordaintzea, ez? Eta guk hori panelaren bitartez detektatu genuen. Eta panelaren bitartez ere detektatu genuen Facebooken gainbehera edo TikToken gorakada izugarri, ez? Bueno, hau da aurreko ikasturteko panelean parte hartu zuten bigarren hezkuntzako ikastetxeak hauek dira. Eta ikastetxe hauen aukeraketa ez da hausaz egiten, aldagi batzuen arabera egiten dugu. Provintzia bakoitzeko 2 ikastetxe aukeratzen dira, bata publikoa bestea kontzertatua, bata hirikoa bestea herrikoa, eta gero euskara maila eta euskara ezagutza ere oso kontutan hartzen ditugu. Azkenean, estratifikazio modu honek ematen diguna da panelkideen artean aniztasun gehiago. Eta metodologiarekin amaitzeko esango dut guk 8 inkesta egiten ditugula urtean. Sare sozialen inguruan galdetzen diegu, baina galdetzen digu plataforma digitalen inguruan, audio konsumoen inguruan, telebista informazioaren inguruan, aurten bideo-jokoen inguruan ere galdetu diegu. Eta egiten duguna da 8 inkesta horiek bigarren hezkuntzako ikasleekin bitan banatzen ditu, bi galete egiten pilatzen ditugu, eta ikastetxeetara joaten gara presentzialki eta guan gaudela ikasleek galdetegia betetzen dute, ez? Bitan joaten gara udazkenean eta udaberrian. Eta gero unibertsitatean egiten duguna da lehenengo inkesta aurrez aurre egiten dugu, fakultatez fakultate, gelaz gela, 2006-2008 ikasle horiekin. Eta gero urrengoko 7 inkestak WhatsApp bidez bidaltzen dizkiegu, eta haiek enkuesta fazil izeneko plataforma baten bitartez, oso modu dinamikoan erantzuten dute. Hortaz, zer da daukaguna, zein da Euskal Herriko gazteen online konsumoen argazkia? Hori erakusteko edo hori ilustratzeko ikusiker behategiak aurreko ikasturtean argitaratutako txostenaren emaitza batzuk ekarri ditut. Ez guztiak, ze txostena berez nahiko luzea da, online ere badago, baina bai azpimarragarrienak, ez? Hegoaldeko datuak ekarri ditut bakarrik, guk iparraldeko ikastetxentzako txosten berezi bat prestatzen dugu. Iruditzen zaigulako oraindik datuak ez direla bateragarri, nahiko desberdinak direlako, izango da momenturen batean, baina momentuz ez dira eta txosten desberdinak egiten ditu. Guk ikerketa kuantitatiboa egiten dugu. Eta horretik datu asko ekarri ditut, taula asko ikusiko dituzue. Baina, saiatuko naiz datu horiei ere kontestua ematen. Eta hasi aurretik ere gogoratu nahi dut, gauza jakina da, baina batzutan ere gogoratzea ondo dago, digitalizazioa izan zala edo izan dela aldaketa tekniko soiluat, baina askoz gehiago, ez? Eta ekarri dituela komunikatzeko, entretenitzeko, inkluso informatuta egoteko modu berri batzuk, ez? Eta Euskal Herria ez da salbuespen, eta Euskal Herriko gazteak ez dira salbuespen, ez? Lehenengo datua, eta niretzako oso importantea dena da gazteek eskura dituzten aparailuak, ez? Eta horri dagokionez, ikusten da, ia gure unibertsoaren 100% daukala mugikorra eskura, ia gure unibertsoaren 100% daukala portatil bat, eta ez dela makala internetera konektatutako telebista eskura dutenen datua, ez? 10tik 8. Eta horrek esan nahi du, internetera konektatuta egoteko aukera dutela gazteek, etxean, kalean eta eskolan ere bai, ez? Eta hemen gertatzen dira bi gauza garrantzitsu, ez? Batetik, erabilera kolektibokoak edo erabilera bakarrekoak diren gailuetan egiten diren konsumoak desberdinak direla, eta datuetan ikusten den moduan konsumo individualeko gailuak dira nagusi,
Eta gero bestetik, mugikorrean dauzkaten aplikazioen bitartez ikusten dituztela gaztek edukiak, ez? Eta hortaz, aplikazio horien bitartez eskuragarri ez dauden edukiak, ez dituzte ezagutzen eta hortaz ez dituzte kontsumitzen, ez? Eta zentzu honetan kontua ez da bakarrik edukia sortzea, baizik eta eduki hori kokatzea, ez? Kolokatzea, ez? Eduki horren berri ematea, ez? Eta niretzako hori da edukia sortzea bezain importantea. Eta berdin sare sozialen erabilerari dagokionez, ez? Jarraian agertzen dira gazteek gehien erabiltzen dituztenak. Direla WhatsApp, Instagram, TikTok eta YouTube. Baina hor ikusten da badaudela desberdintasunak erabileran gazteago eta nagusiago direnen artean, ez? WhatsApp eta Instagram dira unibertsitateko gazteen sare sozial nagusienak, aldiz, bigarren hezkuntzako neska mutilek WhatsApp, Instagram eta TikTok nahiko modu berdintsuan erabiltzen dute. TikTokek oso harrera ona dauka gaztenen artean, ez hainbeste unibertsitarien artean, baina egia da panelak ahalbidetu digula jakitea, tarte hori, batzuen eta besteen arteko tarte hori geroz eta txikiagoa dela, ez? Gure panelean ikusi genuen 2020an hasi zirela unibertsitariak TikToki buruz hitz egiten, ez? Eta ordutik hona egin duen ibilbidea oso luzea izan da. Oso luzea eta oso oparoa izan da, ez? Beste sare sozial batzuek egin ez dutena, Birrialek adibidez, ez? Hortaz, TikToken bigarren hezkuntzako gazteak nagusi, baina aldea geroz eta txikiagoa da, ez? Unibertsitariekiko. Eta hemen sartu nahi izan dut ere, iparraldeko datu bat, ikus dezagun badaudela desberdintasunak konsumoetan, ez? Adibidez, Snapchatek daukane penetrazioa jende gaztearengan oso importantea dela iparraldean, ez? Hegoaldean ez bezala, eta izan liteke ere bai iparraldean berehalako mesularitzaientzako beti izan dalako doainekoa, ez? Beraien telefono konpainietan. Izan daiteke. Baina egia da TikTokek hartzen duela bigarren lekua, ez? Orduan, desberdintasunak bai, ez hainbeste. Hego Euskal Herriko datuetan sakontze aldera eta sare sozial bakoitzaren azterketan banan joan ezkero, gehien erabiltzen dituzten horietan jarriko dut fokoa, eta hor argi ikusten da Instagram gehienek dutela, oso erabilera handia egiten dutela, egunean bataz beste 18 aldiz konektatzen dira unibertsitariak, eta konektatzen diren aldiro 17 minutu ematen dituzte bertan, ez? Konektatzen diren aldiro. Eta bigarren hezkuntzako gazteen kasuan datua handiagoa. Eta gazteen erantzun hauetatik jakin dezakegu, beraik ere onartzen dutela, konsumo handia egiten dutela, ez? Mobila da gehien erabiltzen duten euskarria, Instagramerako konektatzeko, eta galdetzen diegunean zergatik edo zertarako, zer ikusteko sartzen diren Instagramera, gehienen erantzuna izaten da, lagunen perfilak ikusteko, ez? Bereziki datu handia da unibertsitarien artean. Ondorengo daturik handiena, kirolarekin zer ikusia duten perfilek lortzen dute, eta horre adin txikikoak dira nagusi. Gauza bera TikToken, 10tik 7 kontua daukate, esan beharra dago hemen kontua dutenen datuak bera egiten duela, baina egia da ere TikTokek eskintzen duela erregistratu gabe ere edukiak ikusteko aukera, ez? Gonbidatu edo bisitari moduan, eta hori izan liteke 10tik 7 datu horren atzetik dagoen arrazoietako bat. Mobila da gailu nagusia, ikusten dugu ere oso erabilera handia egiten dutela, bereziki adin txikikoek. Eguneroko erabilera ordu betean kokatu dute batzuek eta besteek, baina taulan ikusten da muturreko maiztasunetan mugitzen direla batzuk eta besteak. Adin txikikoak egunero eta egunean behin baino gehiagoko maiztasunetan kokatzen dira, aldiz unibertsitariak inoiz ez horretan gehiago izan dira, ez? Eta hor ikusten da, beraiek ere oso kontziente direla egiten duten konsumoaz, eta hain handi batean horrek ere kezka sortzen diela, ez? Guk galdetegik guztietan beti galdetzen diegu sare sozial horretan edo plataforma horretan
aukera izango balute denbora gehiago edo gutxiago pasako luketen, ez? Eta erantzuna normalean beti izaten da berdina. Ez da gehiago, ez da gutxiago ere. Hor kokatzen dira gazte gehienak. Baina TikToken kasuan ez. TikToken kasuan datua oso handia da TikToken denbora apur bat gutxiago edo askoz gutxiago pasatu nahiko luketenen datua, ez? Eta hor kezka ikusten da beraien artean ere. YouTuberi dagokionez, YouTubek ere oso harrera ona dauka gazteen artean, asteroko konsumoak dira ohikoenak. Gailua hor ez dute jarri, ze mugikorra erabiltzen dute, baina portatila ere desente erabiltzen dute, ez? YouTubek eduki luzeagoak ikusteko aukera ematen du, YouTube horretarako ere erabiltzen da, eduki luzeagoak ikusteko, eta zentzu horretan euskarriak badauka bere garrantzia, ez? Erabilera maiztasunari dagokionez, ordu betean kokatu dute batzuek eta bestek beraien konsumoa. Musika entzuteko erabiltzen dute YouTube, baina gerora ikusiko dugun moduan ez da aplikazio erabiliena musika entzuteko gazteen artean. Era berean eta taulak ere erakusten du YouTuber gamer eta blogger batzuen kanala jarraitzeko ere asko zabaltzen dutela YouTube. Ondoren jaso nahi izan ditut, kasu honetan YouTuberi lotuta, baina berdin beste plataforma edo sare sozialetan, eta da datuak ikusteko gomendioak nondik jasotzen dituzten, ez? Sarritan esaten dugu, gazteek eduki asko dituzela eskura, askatasun handia daukatela eduki bat edo beste aukeratzeko, baina ikusten duguna da, plataforma beraiek egindako gomendioek pisu handia daukatela eduki aukeratzerako orduan, ez? Eta hemen algoritmoa aipatu behar da, algoritmoak oso ondo ezagutzen gaitu eta algoritmoak eduki batzuk proposatzen dizkigu eta ez beste batzuk, ez? Eta sare sozialen atala laburbiltze aldera esango dut, bereziki lau erabiltzen dituztela, erabilera handia egiten dutela, denbora asko pasatzen dutela eta hain handi batean beraik ere oso kontziente direla. Instagram lagunen perfila jarraitzeko eta lagunekin harremanetan egoteko erabiltzen dutela. TikTok denbora pasarako sare sozial moduan ikusten dutela. Eta YouTube musika entzuteko eta YouTuber gamer eta bloggerren kanalak jarraitzeko espazio moduan ulertzen dutela. WhatsAppen inguruan esango dugu, mezularitza azkarreko aplikazio honek indar apur bat galdu duela azken urteetan. Instagramek lortu du zerbitzu berdina eskaintzea, eta hortaz gazteenek geroz eta gehiago erabiltzen dute Instagram mezularitza azkarreko zerbitzu modura, ez? Eta guk hori presentzialki zentroetan egiten dugun ikerketan entzun izan dugu, ez? Baina oraindik ere WhatsApp bada, beragintzako sare sozial importante bat. Ikusik erbeategiak ere streaming plataformetan gaztek egite duten konsumoa aztertzen du. Streaming bidezko ikusentzunezko zerbitzuek hazkunde handia izan zuten 2021 urte horietan, dagakoa pandemia izan zen, lehen ere aipatu dut. Eta ja sozialki oso edatua dago streaming plataformek eskaintzen duten edukiaren truke edo ordaintzea, ez? Eta honek esan nahi du, honen ondorioz edo, telebistaren gainbera itzela handia izan dela, ez? Eta guk hori, zentroetan bigarren hezkuntza batez ere oso argi ikusi dugu, ez? Normalan ikastetxetara joaten garenean eta galdetzen diegunean zer den telebistan ikusi duten azken edukia, zein den, gehienek plataforma digitaletako edukiak aipatzen dituzten. Ez dakite zer den telebista, ez? Ez dakite zer den telebista edo beraiek telebista euskarri moduan ulertzen dute, ez? Eta honek ere, telebista hitzaren esan nahia bera aldatu zuala azaltzen du. Eta esan dudan hau oso argi ikusten da hurrengo datuetan, ez? Hemen agertzen dira zenbat plataforma digital dituzten eskura gaztek, ez? Eta zerrenda luzea da, ez? Egia da Netflix eta Amazon Prime lehen ez dituztela gehienek, baina Disney Plus edo Disney Plus, Movistar Plus eta HBO ere eskura dituzte gehienek, ez? Eta taulak erakusten duen moduan gazteenak dira plataforma gehien eskura dituztenak. Eta hor, gurasoekin bizi izan horrek ere izango du zer ikusia, ez?
Eta beraiek erabiltzeko arrazoi nagusia ez da prezioa, edukia baizik. Ez? Gehienek edukiak gustoko dituztelako aukeratzen dituzte plataforma digitalak, ez? Bai Netflixen, bai Amazon Primeen, bai plataforma guztietan. Plataforma digitalak Euskal Herriko gazteen eguneroko konsumoen barruan daude. Astean 2-5 aldiz kontsumitzen dituzte plataforma digitaletako edukiak gehienek, baina eguneroko konexioaldiak ere oso ohikoak dira, ez? Eta kasu honetan esan beharra dago, gazteak ikusentzunezko ekosistema ere eraldatzen ari direla, ez? Ikusentzunezko industria eduki digitalak etengabe aldatzen ari da kontsumitzaileen belaunaldi berri honi edo belaunaldi berri honen beharrak edo asetzeko, ez? Hizkuntzari dagokionez, gaztelera jaun eta jabe plataforma digitaletan, ondoren ingelesak hartzen du pisurik gehien, bereziki unibertsitarien artean, ikusten dena da euskararen presentzia oso txikia dela, ez? Gure gazte garaian telebistan ikusgai genituen 12 kanal horietatik euskarazko edukia bakarrak ematen zituen, eta orduan konpetentzia handia esan, baina esan hainbestekoa, baina gaur egun gazteek daukatena da, telebista bat konektatuta 50 piku LDT kanaletara, gehi internet bidez konektatutako sare bat, ez? Daukate uniberso zabal, multianitz eta eleanitz bat, ez? Eta horren kontra edo horren kompetentzia izatea oso zaila da, ez? Plataforma digitalak kontsumitzeko aspidatzirik erabiltzen duten edo ez galdetuta, 10-tik 6 esaten dute ez dutela erabiltzen aspidatzirik, eta bereziki horradin txikikoak dira nagusi, eta aspidatziak erabiltzen dituzten horien artean gaztelera eta ingelesa oso parean daude. Hor ikusten da nola unibertsitariek ingelesezko aspidatziak lehenesten dituzten eta adin txikikoek gaztelerazkoak. Zentzu honetan, hizkuntzari lotutako datu batzuk emango ditut jarraian, ze euskara ere bada gure ikerketaren ardatzetako bat. Sarritan entzuten dugu, ez? Gazteek ez dutela edo euskarazko edukien konsumoa txikia dela, eta hala da. Baina egia dena da, geroz eta eduki gehiago sortzen ari direla euskaraz, izan filmeak, seriak, podcastak, baina lehen esan dudana, ez? Gazten eguneroko konsumo diren sare sozialetan kolokatzea lortzen espadugu, plataformetan kolokatzea lortzen espadugu, ez dituzte ezagutuko eta ez dituzte kontsumituko, ez? Ondoren ere ekarri nahi izan ditut, hizkuntzari lotutako beste datu batzuk, gure panelari dagozkionak, guk ikasturte hasieran beti galdetzen diegu ikasle guztiei zein den beraien euskara ezagutza eta zein den beraien euskara erabilera. Hauek aurreko ikasturteko datuak dira, baina normalen datua oso antzekoa izaten da urtez urte. Eta hor ikusten da panelkideen, guk horrela deitzen diegu, panelkideen 75% euskaraz hitz egiteko, irakurtzeko eta idazteko gai dela, portzentaje nahiko handia, eta euskara erabilerari dagokionez, panelkideen ia 100% eleanitza da, euskara eta gazteleraz mintzo da, baina 45% gaztelera erabiltzen du ia beti, eta 30% beti. Eta datu haue kontutan hartuta, jarraian ekarri nahi izan ditut euskarazko edukien konsumoaren gaineko datu batzuk, ez? Hau unibertsitateko datuak dira hauek, eta hemen agertzen da interneteko konsumoa euskaraz urtez urte. Gu behategi hasi genuenetik. Eta hor ikusten da, datua mantendu egin dela. 4% horretan mantendu egin da, ez gora, ez bera, aldaketarik egon da, bera izan da, ez? Euskararen presentzia txikia da, eta ingelesarena nahiko importantea. Hauek unibertsitateko datuak dira. Telebistako euskarazko edukietara bagoaz, hor ikusten dugu datuak gora egiten dutela, ez? Gaztelera dela nagusi, baina datuak gora egiten dutela. Bigarren hezkuntzan, berdina gertatzen da, ez? Interneten gaztelera nagusi, ingelesa euskararen gainetik kokatzen da, eta euskararen pisua txikia da, 4%.
telebistako euskarazko konsumoetara bagoaz, hor datuak gora egiten du, punto bat, baina gaztelera nagusi, ez? Eta hortaz, eta labur biltze aldera esango dut hori, gazteen online konsumoetan euskararen presentzia beti dela txikiagoa, eta hor lehen aipatu duan hori, ez dakigu edukiak kokatzen, eta hortaz ez dituzte kontsumitzen, eta telebistaren kasuan euskarazko edukiek pixu apur bat gehiago hartzen dute, ez bereziki handia, baina bai zertxo baite handi. Beraien audio konsumo ez ere galdetzen diegu, ze musika entzuten duten, zenbatero, non daudela, ze aplikazio edo erabiliz, irratirik entzuteko iturarik duten edo ez, podcastik entzuten duten, da, jarraian horien inguruko datu batzuk emango ditut. Esan beharra dago, musika dela beraientzako aizigunerik eta importanteena, ez? Alduten aldiro musika entzuten dutela adierazten dute gehienek, ez? Baina musika non eta zeren bitartez. Irratiak ja ez dauka zer esanik, Spotify erabiltzen dute musika entzuteko gehienek, bereziki unibertsitariek. Eta bigarren postu hartzen du YouTubek, ez? Eta hor nagusi adin txikikoak. Ze musika klase entzuten duten ere galdetzen diegu, toia entzuten dute, adin txikikoak hor kokatzen dira, egia da unibertsitarien artean estilo gehiagotara zabaltzen dutela beraien konsumoa, baina hor kokatzen dira. Podcastei dagokienez, ez dute podcastak entzuteko ohitura handiegirik, naiz eta audio digitalen egoera geroz eta oparoagoa denez, eta naiz eta geroz eta podcast gehiago entzuten den, baina egia esan ez dute konsumo oso masiboa egiten. Eta podcastak aukeratzen dituztenean, elkarrizketa formatu aukeratzen dute gehienek, ez? Batez ere unibertsitariek. Elkarrizketa da beraintzako podcast formato gustokoena, ez? Beste bat horretan, eta hor datu importantea bilatzen da, hor hazkunde personalarekin eta autolaguntzarekin lotutako podcastak aipatu dituzte gazteek. Jarraian ekarrena izan dut hitzlaino bat, hor agertzen dira gazteek gehien aipatu dituzten podcastak, beti galdetzen dugun zerbait, eta gure txostenetan hitzlaino asko agertzen dira. Baina ekarrena izan dut, azken aldian, benetan Sabiz podcast horrek arrakasta handia izan duelako, ez? Oso aipatua izan dalako. Igual ere kokatzen jakin dutelako, ez? Informazioari lotutako datu batzuk ere ekarri ditut, erakusteko beste behin ere zeinen garrantzitsuak diren sare sozialak gazteentzako, ez? Izan ere, beraien informazio iturri nagusi dira, ez? Eta datua bereziki handia da unibertsitarien artean, ez? Telebistaren pisu handiagoa da gazteenen artean, eta horre zerikusia izango dute gurasoen konsumoek ere, baina ikusten dena da komunikabide tradizionalen gainbehera, ez? Lehen ere esan dugu, baina internetek eta sare sozialek bereziki bestelako ekosistema bat eskaintzen diete gazteei, ez? Twitter da unibertsitarien kasuan sare sozial erabilena informatuta egoteko, eta bigarren hezkuntzan Instagram bereziki eta TikTok ere erabiltzen dituzte, ez? Eta zer da informatuta egotea gazteentzako? Hori da guk ere gure buruari egiten diogun galdera bat, ez? Eta horretarako aurten ikerketa kualitatiboa jarriko dugun martxan, iruditzen zaigulako oso gai mamitsua dala, ez? Ulertzen dugulako gazteek agenda setin horretatik oso urrun dagoen zerbait moduan ulertzen dutela informazioa, ez? Eta hori aztertzeko aurten ikerketa kualitatiboa egingo du. Edukiari daukionez, adinean nagusiago diren horiek komunikabide tradizionalek sare sozialetan partekatzen dituzten edukiak hartzen dituzte batez ere kontutan, eta hori bada komunikabide tradizionalak oraindik ere bizirik dauden seinale, baina egia da gazteenek youtuber, gamer eta tiktoker batzuen azalpenak lehen esten dituztela, ez? Eta hor badago
mamia duen gai oso interesgarri bat, ez? Zer da, batez ere gaztearentzako informatuta egotea. Jakin dezazuela baita ere, aurten euskarazko komunikabideen inguruan ere galdetu diegula, bigarren hezkuntzakoei eta unibertsitariei, galdetu diegu euskarazko komunikabide orokorren inguruan, euskarazko komunikabide lokal eta euskarazko komunikabide tematikoen inguruan, ez? Eta artean eta kitxo ere. Eta bueno, ekaini aldera emaitzak publikatuko ditugula, argitaratuko ditugula. Eta horiek dira 2022-2023ko datuen laburpen bat, ez? Baina eta kitxo elkartetik ere eskatu zidaten aurtengo TikTokeko Euskal Unibertsitateko txostenaren datu esanguratsuenak edo ekartzeko. Eta ekarri ditut datu gehiago, baina kasu honetan sexuaren eta ikasketa mailaren arabera ere, ez? Guk Galileo softwarea erabiltzen dugu datuak ustiratzeko, eta Galileo software horrek ahalbidetzen digu, sexuaren, ikasketa mailaren araberako azterketa egin ahal izatea, ez? Bueno, hauek aurtengo datuak dira, apirileko datuak dira, TikToken kontua dute gazten unibertsitarien parkatu 10-tik 6, eta hor datuak behera egin du aurreko ikasturtearekin alderatuta, lehen aipatu dugun faktore hori, ez? Ez da beharrezkoa TikToken registratzea bertako edukiak ikusi ahal izateko. Sexuaren araberako azterketak adierazten digu gehiago direla emakumezkoak, TikToken kontua zabaltzen dutenak, mailari begiratzen badiogu ikusten dugu gazteenak direla TikToken gehiago registratzen direna, eta lehen ere esan dugu bigarren hezkuntzako gazteen artean TikTok dela sare sozial nagusia, eta unibertsitateko lehenengo maila horretan oraindik ere konsumo horiek mantendu egiten dituzte, baina egia da gero datuak bera egiten duela, eta gainera nabarmen, ez? Erabilera maiztasunari dagokionez, ez dakite ere aurreko datuarekin gogoratzen basarete, unibertsitarien 30,2 egunean behin baino gehiagotan erabiltzen zuen TikTok, ikasturte honetan datuak gora egin du, 32,2. Eta sexuaren araberako azterketan, ikusten da polarizatu egiten dela konsumoa, ez? Gizonezko gehiagok adierazi du ez duela TikTok inoiz erabiltzen, aldiz emakumezko gehienek eguneroko edo egunean behineko konsumoa aitortu dute. Tamaiaren araberako azterketan berdin gazteenak dira erabilera horretan nagusi, eta adinean 3. maila edo gehiagoko ikasleak dira gehiagotan adierazi dutenak inoiz ez dutela TikTok erabiltzen. Jarraian TikTokek ahalbidetzen dituen ekintza batzuen gaineko maiztasuna zein den erakusten duen taula ekarri dut, eta hau ekarri dut batez ere erakusteko sortzaile baino erabiltzaile direla gazteak, baina ez bakarrik TikToken baizik eta sare sozial guztietan. Kontsumitzaile oparoak dira, baina sortzaile apalagoak, ez? Eta hori hurrengo taulan oso argi ikusten da, ez? Eta sortzen ere emakumezkoak gehiago. Azkeneko taula dau, TikTokerako sortzen dituzten edukien artean, lehen ere esan dugu TikTok denbora pasarako sare sozial moduan ulertzen dutela, eta gutxi sortzen dute, baina sortzen duten horren artean tendentzia diren bideoen bersioak dira gehien egiten dituztenak, ez? Eta datuekin nahiko, laburrean esango dut, sare sozialak gazten eremu natural bihurtu direla entretenitzeko, komunikatzeko eta baita informatuta egoteko ere. Irudietan oinarritutako hizkuntzak aurrekaririk gabeko garrantzia hartu duela gizarte garaikidean. Instagram, TikTok eta YouTube bezalako plataformek ikusizko kultura katapultatu dutela giza adierazpenaren abanguardian. Sare sozialek eskaintzen duten eskuragarritasunari da aniztasunari esker gazteak kontsumitzaileak izateaz gain paper aktiboa betetzen dutela
paisaia digital honetan, orain ere esan dut, baina erabiltzaile oparoak dira, baina sortzaile apalagoak, telefono mugikorra dela beraien ikusi jardueraren epizentroa, eta euskararen ezagutza eta online erabileraren arteko aldea itzel handia dela. Listo.